Ongi etorri guztioi datuetatik tiraka saioaren atal berri batera, atal berria eta gai berria, eta gaurko honetan osasun kontuak izango ditugu hizpide. 291 horixe da 2017 eta 2023 urteen artean Euskal Autonomia Erkidegoan atzemandako klamidia kasuek izan duten gorakada esanguratsua. Sexu transmisiozko infekzioa da, klamidia eta zuzen ere, era horretako infekzioak izango ditugu gaurko honetan hizpide. Ezagutzen ditugu? Jakingo zenuen izendatzen sexu transmisioko gaixotasunen bat? VH, no? Bai, gezi, klamidia, sida eta horakoak sida da ezagunena. Baina asko ez ditu ezagutzen. Bai, VPH eta VIH adibidez. Ez dakite gonorrea, sifilia, VIH-a, ez dakit, herpesa, bueno. Sida eta hortaz aparte gutxi. VIH da bat, no? Eta ez dakit. Eta zure ingurukoekin berba iken dozue gai honen inguruen? Bai, esan ez asko, esan normalinez. Ez, deus. Ez, esan ez. Bai, batzutan, bai, arruskua edo ikusten dugunean, bai. Hitz egiten dugu, nahiko normal, bai. Bai, gertuko batzuk hartu izan dabez, gura ez direnak, eta bueno, gero komeriak. Entzundakoak entzunda ezin esan askotxo ere ezagutzen ditugunik, beraz, gauzak argitzen joatea onena. Hainbat aditu izango ditugu gaurko saio honetan bidelagun, eta Miren Basaras izango da horietako bat, EHUko ikertzailea eta irakaslea da bera. Sexu bidez transmititzen diren infekzioak dira, hitzak esaten duen bezala, sexu harremanetan kutsatzen garenean mikroorganismo batekin horiek ematen dituzten infekzioak. Hainbat daude, ezta? Baina egia da, badaude batzuk askoz ere arruntauak direnak maiztasunaren aldetik. Eta hor daude badibidez gonorrea deitzen dena, edo klamidia deitzen dena, edo sifilia deitzen dena, edo herpes simplea, edo trikomoniazia edo vaginitisa deitzen dena, ezta? Denak komuna dutena da sexu harreman bati esker transmititzen direla eta sexu bide horretan, genitaletan, printzipalki kalteak ematen dituztela, ezta? Esate baterako, zer eman dezakete guzti horiek, batzuk, gonorrea eta klamidia esate baterako, ematen dute antura, inflamazioa, uretran, eta horregatik uretritisak ematen dituzte, edo zerbizean eta zerbizitisak ematen dituzte. Beste batzuetan, adibidez, sifiliaren kasuan, ematen ditu garuak egongo balira edo ez hainbeste uretritisak eta zerbizitisak baizik eta lesio batzuk inflamatu egiten direnak eta garu moduan ikusten direnak. Naiz eta gero batzuetan eratu egiten dira gorputz osora eta beste sintoma batzuk eman, ezta. Edo herpes simple virusak ematen duena da ziskuak esate baterako genital horietan. Hau da, herpesak ahoan edo espainetan izaten ditugun moduan, kasu honetan genitaletan ditugu, ezta? Hori da herpes simplearen kasua genitaletakoa, ezta? Sexu harremanei esker transmititzen dena. Eta gero daude, beste batzuk adibidez, vaginitisak direnak, trikomona parasitoak ematen duena, trikomoniazia deitzen den bai, zientifikoki. Vaginitisak hitzak esaten duen moduan da vaginaren antura bat, ezta? Edozein kasutan batzuk ala besteak izan, garrantzitsua dena da arreta handi hartu behar dugula, ezta? Esate baterako batzuetan ikusten duguna, uretritis horietan edo klamidia horretan, ikusten da uretratik sornea sortzen dela, ezta? Eta sorne horrek badu usaintzarra batzuetan, beste batzuetan ez, hau da. Segun eta zein dan, modu desberdinez ikusten da klinikoki. Baina guztiek esan bezala komuna dutena da sexu inguru horretan edo aparatu genital horretan kalteak agertzen direla. Eta batzuetan eratu egiten dira ez bakarrik genitaletara, baizik eta uskira edo ahora edo beste leku batzuetara zeren arabera, segun eta sexu praktikak nolakoak diren logikoa den bezala. Beldu zaigu, datuetan, gaurko saioko lehenengo datuetan, murgiltzeko ordua Miren Basarasek hainbat infekzio aipatu ditu, eta guk Euskal Autonomia Erkidegoan ugarienak diren lauk izandako bilakaera aztertuko dugu hasteko eta behin.
Hala, 2023an gonorrea izan zen, gehien atzeman zen sexu transmisiozko infekzioa 2348 kasurekin. 2017ko datuekin alderatuta, 78,79ko gorakada da hori. Haren nabarmenagoa da klamidia kasuek izan duten gorakada. 2017tik 2023 bitartean, 291,76 egin dutelako gora. Bigarren motako herpes sinpleari dagokionez, daturik berrienak 2022koak dira. 209 kasu atzeman ziren orduan, 2017 baino, 156,78 gehiago. Eta azkenik sifilisa dugu, 2017an 207 kasu atzeman ziren, 2023an 318. Aztertu ditzagun orain datuak lurraldearen, generoaren eta adinaren arabera. Eta esan behar da, kasu honetan 2022ko datuetara joko dugula. Hala, lurraldei dagokionez, Bizkaiak biztanle gehiago dituen arren, aipatu ditugun 4 infekzioen kasuan, Gipuzkoa izan zen kasu gehien atzeman ziren tokia. Generoaren arabera, klamidia, gonorrea eta sifilis kasu gehien gizonezkoetan atzeman ziren 2022an, bigarren motako herpes sinplearen kasuan emakumezkoetan. Eta bukatzeko adinari dagokionez, gonorrea eta klamidia kasu gehien 20 eta 29 urte arteko herritarren artean atzeman ziren. Bigarren motako herpes sinplearen eta sifilisaren kasuan 30 eta 39 urte arteko herritarren artean. Gehiago edo gutxiago, baina ikusi dugu sexu transmisiozko infekzioek gora egin dutela azken urteetan. Zer dago gorakada horren atzean? Hauxe, kalean jaso duguna. Datuek nabarmen da biziken gora azken aldizen gaixotasunena, segaitik uste zu dala? Ba, igual, preservatiboen erabilera edo agisten ari delako agian nire ustez. Ba, ez dakit, nik ez dut entzun asko, baina igual tabu eta informazio falta batxik izango zen. Ba, adibidez, guk batxin bai eman zigutela txarla pare bat, baina ez dira oso informazio asko guai izan da. Ez dakit, igual horregatik izango informazio falta bat ikan. Ba, jendia ez dagoelako baizik erabiltzen, ez dalako konstiente horako gaixotasun daudenik. Ba, igual, apurtxo harrela joven gaelako, bai, ez? Bueno, ez dakit, nik uste dute gero eta goizago ere hasten dela harremanak eukitzen, gazteria. Ez dakit gure garaian berandutxu bilten ginen edo, eta, bueno, modu igual libreago edo baten bizi dira, eta ez dakit nik preservatiboa horren kontra dagoen edo. Ezagutzen duzu babesterako preservatiboek edo beste babes neurriren bat? Ba, nagusiki hori, preservatiboak, eta bueno, baita ere gero emakumeak baituzten dola pastillak edo baita ere. Ba, kondoiak, preservatiboak. Ba, gauza bat jartzen duzula hemen, emakumeentzako, eta bai hori hormonak, gero pilulak edo bai. Alde batetik kondoiak gizonezkoentzat eta gero emakumezkoentzat poltsa hauek ez izena. Baina, tipo, horiak. Betiko kondoia eta olakoak bai, betikoak, no? Bueno, batez ere preservatiboa holan, gero emakumeen preservatiboa ere bai dago, eta gero holan barrera direnak nik horrek ezagutzen dut, gero beste batzuk baina ez, baina diua edo beste pilula antikonzeptibo eta horrek sexu transmisioko gaixotasunen kontra ez da egiten, baina, bueno. Eta gaztiek gaur egun olako babes neurriak hartzen da bezenien, uste oso dala haurdunaldiak saiesteko edo gaixotasunak saiesteko? Ni uste igual beldur gehiago dagoela, hori. Bueno, sexu transmisio baino, hori, haurdunaldiak bai. Haurdunaldiak saiesteko, bai. Gaur egun emakumeak gehienak pastilla ibiltzen dutenez, ez da beharrezko ibiltzea kondoia, eta gero hor da infekzioak daudenean. Nik uste dut, azken finean, igoera hauek bereziki izan dira gehien bat, beldurra kendu diogulako, nolabait esateko, gaixotasun guzti hauei, ezta? Hau da, badira gaixotasun batzuk hor daudenak, baina, pentsatzen dugu arazo askorik ez dutela ematen, eta hori dela eta, ez ditugu babes neurri nahikoak hartzen hori saiesteko, ezta? Eta esan bezala bada kezkatzeko gauza bat.
batzuetan posible da inolako sintomarek izatea, asintomatikoak edo sintomarik gabekoak izatea, ezta? Beraz, detektatzen ari garena da bakarrik edo kasuistika hori sintomak dituzten pertsonak. Orduan, ziur kasu gehiago ere badaudela. Tratamendurik, sendagairik badute infekzio hauek? Bai, eta garaiz hartatzea onena, ondorio larriagoak izan aurretik. Infekzio guzti hauek printzipioz oroar sendatu daitezkela. Ez danak, esan bezala asko daude, eta guztientzako ez daude sendagai eraginkorrik, baina garrantzitsuenak direnak, bai esan bezala gonorrea bat, edo klamidia bat, edo herpes simplea, edo sifilia bera, badaude botika edo sendagai eraginkorrak, ez da momentu honetan. Hemen garrantzitsuena dena da, ahalik eta arinen, esan bezala diagnostikatzea eta tratatzea. Zeren eta zenbat eta denbora gehiagotan itxaron, edatuagoa egongo da mikroorganismoa gorputz osoan zehar. Eta horren ondorioz, eman behar ditugun sendagaiak desberdinak izan behar dira, denbora gehiagotan hartu behar dira, eta horrek baitere tratamenduan komplikazioak egotea ahalbidetu ditzake. Zenbat eta kasu gehiago egon munduan, argi dagoena da botika gehiago erabili behar ditugu. Eta horrek egiten duena da, zenbat eta botika gehiago erabili, azken finean, bakterio hauek eraldatzen dira. Bakterio hauek duten ahalmena da eraldatzen joateko bizitzarekin aurrera, esango genuke gu gizakiok eraldatzen garen moduan, eta bakterioak eraldatzen baldin badira, posible da bereganatzea erresistentziak. Hau da, erresistenteak bihurtzea momentu honetan erabiltzen ditugun botika hoien aurrean. Garaiz tratatzen ez baldin badira eta garaiz diagnostikatu eta tratatzen ez baldin badira, azken finean mikroorganismo horiek gure barnean daudenez ez dira gelditzen bakarrik sexu inguru horretan edo genital inguru horietan. Baizik eta ailega daitezke baita ere odolera. Eta odoletik, logikoa den bezala, gorputzeko hainbat lekutara. Eta horrela, esate baterako ailega daitezke bihotzera, bihotzeko arazoak emanez, ailega daitezke artikulazioetara, artritisak emanez. Inkluso batzuk erlazionatuak daude minbiziarekin, eta umetokiko lepoko minbiziak eman, edo zerbizekoak, edo ahoko minbiziak eman. Hau da, larritasuna handitu egin daiteke, ez da bakarrik gelditzen nolabait esateko genital horietan. Eta goazen orain, akaso ezagunena den sexu bidezko infekzioari buruz berba egitera, gibari, giza immunoskasiaren birusari buruz berba egitera, gibari eta hortik eratorri daitekeen IESari buruz hain zuzen ere. Esa baina kasu honetan, sexu bidez transmititzen den infekzioa den arren, ez dela hori transmisioerako bide bakarra. Eta Osakidetzak emandako datuak aztertzen baditugu ikusiko dugu urteak joan, urteak etorri, egon dela goraberarik atzemandako gib kasuen kopuruan naiz eta ez diren oso aldaketa handiak ere. 1997 eta 2023 urteen artean, 4.306 izan ziren Euskal Autonomia Erkidegoan atzemandako gib kasuak. Gehien 1997an 229 kasurekin. Eta gutxien 2020an pandemiaren urtean 105ekin. 2023an esaterako 134 kasu atzeman ziren. Giza immunoskasiaren birus agertu zenetik baina tratamenduetan asko aurreratu da eta horren seinale da 80ko hamarkada erdialdetik gaur egunera atzeman den IES kasuen bilakaera. Izan ere gogoratu, gibetik eratortzen dela IESa naiz eta ez den zertan beti ere bata bestean bilakatu. 1984tik 2023ra 6.100 IES kasu atzeman ziren Euskal Autonomia Erkidegoan. 1984an esaterako 4. Atzemandako kasu kopuruak 10 urte beranduago, 1984an jo zuen goia, 533 kasurekin. Eta ordutik gorabehera txiki batzuekin, baina beheranzko joaira izan dute IES kasuek. 2004an 128 izan ziren, 2014an 33, eta iaz 2023an 16.
1984an jo zuten goia ies kasuek eta hain zuzen ere urte horretan sortu zen Oiartzunen Harri Beltza iesaren aurkako elkartea. Bertako kidea da Joseba Errekalde eta berak egingo digu 3 hamarkada hauetan egon den bilakaeraren analisia. Gure balorazioa azkeneko urteetakoa da nolazpaite estankatu egin gerala, ez? Nolazpaite egin gera normalizatu egin dugu, kopuru bat, 130, 135, 137 urtero gure erkidegoan ematen diren kasu berriak, azaleratzen diren kasu berriak, eta nik penaz bizitzen dut hau, zertikan badirudi ja hori normaltzat ematen dugula. Orduan, iraganean bagendun iesaren plana zuzentzen zuen persona bat, Daniel Zulaika, eta harrekin, izugarrizko lanak egin genituen danak elkarrekin, elkarteak, administrazioa, oso aurrerakoiak izan du ginen estatu mailan gaina, eta guan berak postu hori itzuzunez gozti, Euskal Erkidegoko iesaren planak ez dauka bururik. Plan gintza bat egin behar dugu guzti hau dana jendeari ondo helarazteko, ze garrantzitsua dan froga azkarrak egitea. Iesa beti normalean multzo berdina azaltzen zaizkigu, prentsan ere bai askotan iesa hitz egiten da, gibaz hitz egin beharrean. Bueno, gauza da, persona bat infektatzen danean gibdun bihurtzen da. Eta gibdun danean, persona horrek ez baldin baluke test bat egingo jakiteko gibduna dala, pues denboraren medioz, poliki gibaren zeregina gu defentsari gabe guztea danez, defentsari gabeko persona batetan bilakatuko litzateke, eta hor gaixotu egingo litzake, eta persona hori iesdun bihurtuko litzake, ja gaixotu dalako. Orduan gaur egun zer egiten da, detektatzen dan persona bakoitza, segituan Osakidetzako sistemaren barruan mediku batekin jarriko litzateke lanean, elkar lanean, eta segituan tratamenduan. Eta bizpa 3 hilabetetan lortzen da gaurko tratamentuekin gibduna bihurtu dan persona hori indetektablea izatea. Osea, bere defentsak mantenduko ditu ondo, beraz, ez da iesdun bihurtuko, eta bestetik gaina galduko du beste inor infektatzeko gaitasuna. Urteak daramazkigu borrokatzen ez dala arrisku talderik, arrisku praktikak baizik. Harreman seguroak edo seguroagoak egin behar ditu. Baina bai, aipatu behar da, azaltzen darako argi eta garbi, iesaren planak urtero azaltzen dizkigun datuetan, gizonen artean harremana dagoen kolektibo horretan, ematen dira azkeneko, igual, 50% kopura baino gehiago. Beraz, kolektibo horretan badago lan berezi bat, kontzientzia berezi bat egin beharra, nionek ez du esan nahi estigma jarri behar diogunik. Ez da gutxi egik ere, nahiko estigma badauka. O badaukagu, guztiok, ez? Orduan, baino gauzak argi eta garbi azaldu behar dira, informazioaren bitartez, kanpaina onak eginaz, baino berriro diot, ez dago Araitz eta Maiderrek kanta batean ondo esaten zuten bezala, ez dago arrisku talderik, arrisku praktikak baizik. Akaso giba eta iesa ez daude, garai batean bezala, lehen lerroan. Zer agindu horrek gazteek izan dezaketen kontzientzia mailan? Uste oso gaur egun gaztiek ez diela inkontziente daukien arriskuaz, edo adibidez garai baten gehiago berbetan zala VIH-ai buruz edo iesai buruz? Bai, garai baten asko hitz egiten zen, ez? Drogaren inguruan be gertatu zen guztiagaz ere, eta heroinagaz, eta ez dakit, ez? Nik uste dute pilpilean egon zen gai bat izan zela, eta gero gauza horiek astu egiten dira, eta ziklikoki bueltatu behar, eta gogorarazi behar. Nik uste gure garaitzen hor aukigau gaixotasuna ez, eta proba kontziente eginen. Eta nire seme-alabak eta izan da oso gutxi ezagutzen dago gaixotasuna, ez da hitz egiten horren beste. Eta adibidez zure seme-alabekin berba injozu mota honetako gaixotasunen inguruen? Bai, hitz egin da, baina holan oso gainetik izan da.
ez du asko sakondu, igual gehiago sakondu bieko hauen. Egin beharko dugu, bueno, ondino ez dugu horretan pentsatu, baina bai, egin beharko da berba. Ni mutiko bi daukadaz eta, bueno, mutilei eta neskei, azkenean oso desberdina dagokien papera, jarri edo jartzen utzi edo tal, edo, bueno, emoten dago guztion erabakia dela, baina horre badago espresio batzuk, mutilekiko, neskekiko, eta bakoitzak bere papera dauka, eta, bueno, guk gurasok ere gure egin beharko dugu. Besteak beste gazteekin egiten dute lan, Arrasateko sexologia zerbitzuan etaraino joan da Goiatz Arana gure lankidea. Besteak beste jakiteko ze lanketa egiten duten sexu transmisiozko infekzioen inguruan. Kaixo, Miren. Kaixo. Tira, sexologia bulegoan zer nolako kasuak hartatzen dituzue, zer nolako konsultak egitera hurbiltzen dira zuenera herritarrak? Bueno, hemen sexologia zentroan sexualitatearekin harremana daukaten gai pila batekin datoz herritarrak. Izan daiteke sexu identitatearen inguruan, izerdakit agian alua duen eta mutil sentitzen den baten inguruan eta honekin zalantzak dituenak, haurdunaldia ekidin nahi dutenak edo haurdun gelditu nahi direnak eta ezin eta horren inguruan gerta daitezken gauzak, nizerdakit menopausian zalantzak, andropausian zalantzak, azkenean sexualitatea jaiotzen garenetik hilarte daukagun prozesu bat denez, bizitzan momentu ezberdinetan eman daitezken jakin-minak, zalantzak eta horren kudeaketa hemen laguntzen saiatzen gara. Ez dituzu aipatu adibidez, sexu bidez transmititzen diren gaixotasunak. Halakoekiko kezkarik, zalantzarik ez dizuete herritarrek errazten? Baita ere. Antisorgailuekin eta genitalen bidezko infekzioekin harremanak dauzkatenak ere izaten dira. Kasu konkretuetan, zelan agian gaixotasun infekzio batzuk zelan transmititu daitezken, edo zer erabili dezaketen hori ekidin alizateko, horrelako inguruan ere, horren inguruan ere izaten ditugu. Eta kasu horretan, zuengana jotzen duten pertsona horien perfila, zein da? Askotan buruan daukaguna da gazteak izaten direla, eta gazteak ere badira, nizerdakit, nerabetasunetik 30 urte bitartean, baina gero nagusiagoak ere. Gertatu izan zaigu ere bai, osasun zentroetatik bidaltzea egoera konkretu batzuen inguruan, eta hauek badira ere nagusiagoak diren emakumeak eta gizonak. Datuek erakusten dute 2017tik gora egin dutela, sexu bidez kutsatutako gaixotasunek, gizonezkoetan batez ere, eta adintarteari dagokionez nagusiki 20-29 urte bitartean. Hepatitis kasu bietan izan ezik, kasu horretan adintarteak 30-39 eta 40-59 buelta horretan ibiliko lirateke. Zer ari da gertatzen, ze irakurketa egiten duzue? Begira, alde batetik nik uste dut gauza batzuk mantentzen ari direla, eta gure gizartean errotutako idei batzuekin harremana daukatenak, eta gero beste alde batetik bai aldaketa bat izan daiteke nik uste bildurrak kentzen ari diogula infekzioei. Infekzioak tratamenduak dauzkatenez eta hor beldurrak kentzen ari diogu eta hori nik uste laguntzen ari dela igokada honetan. Gero bestetik mantentzen diren eta aldatzen diren ere gauza batzuk badira, zuk esan duzun bezala, sexuka ere irakur dezakegu eta adintarteka baita ere. Orduan hor, bakoitzak badauzka ariak tiratzeko eta aztertzeko asko dago. Kalean egindako inkestetan ere entzun dugu, batez ere gizon emakume arteko harremanetan nagusiki erabiltzen da preserbatiboa haurdunaldien beldur. Bai. Eta askotan ere gertatzen zaiguna da, badaude bildurren edo zeran hierarkia bat. Orduan, haurdunaldia da gehien kezkatzen gaituena. Orduan, askotan gertatzen da ere bai, haurdunaldia ekiditeko beste inbeste antisorgailu daudenez,
Hoiek erabiltzen baldin baditugu, ja ahazten dugula preservatiboa erabiltzea, infekzioak, lehen esan dako bezala, bildurrak kendu diogulako apur bat. Ikastetxeetan eta egiten den lanketa nahikoa da, ari gara zentzu horretan ere hobetzen? Bueno, ikastetxeetan egiten da, eta legeak esan da, Eusko Jaurlaritzako hemen daukagun legeak hitz egiten du honen inguruan, eta esaten da landu behar dela, baina gero, gelditzen da modu abstraktu batean, ez da lurreratzen, eta orduan daukagun errealitatea da, ikastetxe bakoitzak gero erabakitzen duela dauzkan baliabideekin, zer egin, noiz, nola, zenbat, orduan. Gaur egun daukagun sexuen hezkuntza eskasa da, oso. Hemen Arrasateko udalak badauka, berak ardura hartzen du, hemengo ikastetxeetan, bai lehen hezkuntzan, bai bigarren hezkuntzan, saio batzuk ahal izateko, baino kasu hoberenetan ere bai, 4, 5, 6 ordu dauzkate urtean zehar, eta batzuetan urte solteetan, batzuetan urte segituan, eta klaro, imagina dezagun zenbat kantitate daukagunez, zenbat input, zenbat informazio jasotzen dugun egunean zehar, asteetan zehar, hilabeteetan zehar, urteetan zehar, orduan karo daukagun zea hori oso eskasa da, oso eskasa da. Neskamutikoek lehenagotik eta gehiago jaso beharko lukete halako hezkuntza, gurasoentzako ere ondo legoke noski. Hori da, ze azkenean, ume gazte horiek lagundu de acompañar, laguntzeko helduak prest egon behar gara. Eta batzuetan, helduok ere, zaitasunak ditugu, bakoitza jaso izan du, gure bizkarrean, gure motxilan sartuta badaukagu, gure bizipenak, gu jasotako sexuen hezkuntza, gure tabua, gure orduan, horri tarte bat ustea horren inguruan hausnartzeko, eta esateko orain arte ideia hauek erabilgarriak izan dira, baina agian ez dira erabilgarri. Zer egin dezak, zein helburuekin, nola lagundu ditzaket nik, eta ni neu nola bizi dezaket, alik eta hoberen, sexualitatea beti hurbiltzen gara, historikoki hurbildu gara arriskuetatik. Genitalen bidezko infekzioak, nahi ez ditugun haurdunaldiak, orain pornoa ere bai da, hor daukagun mamua handi bat, eta horiek ekiditea edo horren arriskuak gutxitzea garrantzitsua da, baina sexualitatea daukagun balore bat da. Mami, esker. Eskerrik asko. Tratamenduak, sintomak, ondorioak horiek izan ditugu berbagai orain artean, baina beti esan ohi da, arazo bat konpontza baino arazo horri aurre hartza izaten dela onena, eta horretarako hainbat aholku emango dizkigu segidan Miren Basarasek, nagusien akaso hesiak jartzea, hau da, preserbatiboa erabiltzea. Azken finean, lortu behar duguna da, preserbatiboekin eta hesi batzuk jartzea kontaktua dagoenean bi pertsonen artean, sexu harremanei esker, fluido horiek ez transmititzeko pertsona batetik beste batetara, ezta? Beraz, hesi muga horiek jarri behar ditugu. Prebenitzeko beste modu batzuk esate baterako da, pertsona bat kutsatuta baldin badago, alden neurrien aholkatzen da sexu harremanik ez izatea kutsatua dagoen bitartean, logikoa den bezala, ezta? Bere sexukidei ez transmititzeko. Edo beste modu batzuk esate baterako dira, aldizkako kontrolak egitea, ezta? Hau da, oso garrantzitsua izango litzateke, aukera egotea, jakiteko ea benetan kutsatua gauden ala ez, jakinda, esan bezala sexu bidez transmititzen diren infekzio batzuk asintomatikoak direla, beraz ez dakigu benetan kutsatuak gauden ala ez. Orduan, egin beharko lirateke aldizkako kontrolak, ambulatorio mailan edo beste leku batzuetan jakiteko benetan kutsatuak gauden ala ez. Hementxe bukatuko dugu beste behin datuz, iritziz eta analiziz bete dugun saioa eta ondorio nabarmena, bakarra, goraka ari direla sexu transmisiozko infekzioak. Gogoeta, norberaren erantzukizunetik hasten dela horri aurre egiten.